Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Orreaga Fundazioko Koldo Amatriarekin eta Reino Gurmeteko Maite Gabilondorekin hitz egingo dugu. Dena den, eguneroko edukiekin hasiko gara. Has gaitezen gaurko efemeridekin. 1910ko otsailaren 9an, Jacques Monod, frantziar biologoa, 1965ko medikuntzako Nobel saria jaio zen. Gainera, otsailaren 9an ere, baina 1940an, John Maxwell Coetzee Sudafrikar idazlea eta 2003ko literaturako Nobel saria jaio zen. Otsailaren 9an ere, baina 1945an, Mia Farrow aktore estatubatuarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez 2008an, Genaro Zelaieta nafar futbolaria hil zen. Eguneko lerroburuak ikusi ditzagun. Ehunta hogeita hemezortzi koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean, horietako zenbait Kaparroso eta Txandrean erregistratu dira. Nafarroak koronavirusari aurre egiteko indarrean dauden muga guztiak otsailaren 28 arte luzatuko ditu. 121 errepide nazionala 2+1 bide bihurtzen hasi da segurtasuna areagotzeko. Txibite lehendakariak 8,1 milioi euroko aurrekontua duen Ezkaba eta Olabe arteko lehen zatiaren lanen hasiera ikusi du. Iruñak musikaren hiri sortzailea bilakatu nahi du UNESCOk elkarlanaren eta kulturaren garapenaren aldeko lana egiaztatzeko ematen duen kalitatezko zigilua lortuta. Nafarroko liburutegiak emakumeak aritzen zikloa antolatu du. Nafarroko gobernuak formazio eskainiko die profesionalei eta divulgazioa sustatuko du gizarteari lurrikaren aurrean nola jokatu azaltzeko. 2021ko Pirinioetako planak lan poltsa bat jarriko du martxan Pirinioetako lan eskaintza hobetzeko. ELAK sindikatuak ohartarazi du Europako funtsek murrizketa gehiago ekarriko dituztela Nafarrora. Pederna Garalur elkartea bere geroa planifikatu du eta toki garapeneko 5 proiektu berri lehen itxi ditu horietako bat TopTopa online salmentarako plataforma da. Iruñeko udalak argazkiak arrazismoa desmontatzen duten esaldiak argazki lehiaketa antolatu du. Jarrai dezagun aste hontako agendarekin. Gaur, arratsaldeko 7:00 Euskadiko Orkestrak bizirik kontzertua eskainiko du Baluarten. Bihar, 2020ko Mendi Film Jaialdiko euskarazko film onena ikusteko aukera izanen da Golen Baionan. Mendian hil, hirian hil du izenburua filmak eta 2 saio izanen dira, bat 5:30 eta bestea 8:00. Bihar ere, arratsaldeko 6:00 eta Mutilloako kulturetxean Lur Usabiaga ipuin kontalariak saioa eskainiko du 4 urtetik gorako haurrentzat. Ostegunean, ingurumen amarraztu familia artean tailerra egonen da arratsaldeko 5:30 ingurumen hezkuntzako museoan, 4 eta 10 urte bitarteko haurrentzat. Dena den, lehenagotik izena ematea beharrezkoa izango da parte hartu ahal izateko. Ostegunarekin jarraituz, baina arratsaldeko 7:30 eta Txantreako Euskaldunon biltokian, emakumea eta kirola hitzaldia eskainiko dute Uxue Astrain eta Irati Zurbanok. Izena emateko WhatsAppez mezu bat bidali beharko da aldez aurretik. Ostegunean ere, Peru Galbeteren Uraren oldea zuzeneko musika eta proiekzioa izanen dira Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7:30. Jarduera hau Garaikide 2021 programaren barne sartzen da, eta aldez aurretik izen ematea ezinbestekoa izango da. Ostiralean, haurrentzako nomadak antzerkia egongo da arratsaldeko 6:30 Atarraibako kulturetxean, 1 eta 5 urte bitarteko haurrentzat. Sarrerek 3 euroko prezioa dute online eta 4 eurokoa lehiatilan bertan. Ostiralean ere gainera arratsaldeko 8:00 eta Zizur Nagusiko kulturetxean Agoan taldearen kontzertua egongo da. Asteburuari begira, larunbatean Maitane Perezen ipuin elurtuak saioa izanen da goizeko 12:00 Zabalguneko Zibiboxean 4 urtetik gorako haurrentzat. Egun berean, baina arratsaldeko 5:00 Nafarroako Orkestra Sinfonikoak Pedro eta Otsoa ipuin musikala eskainiko du Baluarten. Eta gainera, 6:30 bigarren saio bat eskainiko dute.
Larunbatean ere, arratsaldeko 6 aurrera eta Gaiarre antzokian bertso eguna ospatuko da. Online ikusteko aukera ere izanen da, bertsosarrerak.eus webunean sarrera eskuratuta. Eta bukatzeko, igandean, kanta kontari, musika eta antzerkia uztartzen dituen ikuskizuna egongo da Antsoaingo antzokian 4 euroko sarrerarekin. Azter ditzagun orain gaurko komunikabideen azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusiak dioenez, Nafarroak 15 egun luzatzen ditu ospitaletako presioa jaisteko murrizketak. Gainera, N121A errepidean Ezkaba Olabe tartea berritzen hasi direla ere jakinarazten du azal honek. Bestalde, Carmen Albak 2019ko txupinazoko gertakariengatik ikertu bezala deklaratuko duela aipatzen du. Baita fiskaltzak Barcenasekin ituna sinatzeari uko egin eta honek Rajoyren aurka egin duela ere. Horretaz gain, Navarra Suma Gongorako zabortegia defendatzetik ixteko eskatzera pasadela jasotzen du Notiziasek. Gai aldatuz, Txantreako bizilagunek eremu urdina baztertu eta aparkaleku gehiago eskatu dituztela ere nabarmentzen du. Eta azkenik, kiroletan, Kaieri eta Budimirrek altu kotizatzen dutela azpimarratzen du. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularrak, Nafarroak murrizketa guztiak beste 15 egunez luzatzen dituela nabarmentzen du, hobekuntza finkatzeko asmoz. Gainera, honekin lotuta, AstraZenecako txertoaren mugak Nafarroako plana aldatu duela aipatzen du. Argazkian aldiz, Maristasen pisuak erosteko sortutako ilarak ageri dira. Horretaz gain, N121A errepidean Ezkaba eta Olabe artean 8 hilabetez 60 km/h abiaduran joan beharko dela jakinarazten du. Eta Nafarroan auto elektrikorako 212 milioiko proiektuak aipatzen ditu. Bukatzeko, Osasunak Tximiren azken berrikuntza burutzear duela ere jasotzen du azal honek. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak adineko pertsonak oraindik ahula den hobekuntza baten buru direla azpimarratzen du. Argazkiaren bidez, B kutxaren auzia aulkitxoan dela isladatzen du. Horretaz gain, Katalunian inkestek berdinketa hirukoitza iragartzen dutela aipatzen du. Eta azkenik, Ekuadorren arauz garaile izan dela jakinarazten du. Baita Perez eta Lasso bigarren postua lortzeko lehian dabiltzala. Berria aztertuko dugu orain. Albiste nagusiak Arabako industriari emandako kolpea nabarmentzen du. Ursa, kinka larrian baitago eta Tubacexen 150 kaleratza eman baitira. Argazkian, Barcenasen aurkako epaiketa ageri da. Bestalde, Gogoan institutuak 36ko gerran hildako alde bietako 21.000 herritarren datuak sarean jarri dituela aipatzen du berriak. Horretaz gain, Roger Torrent, Kataluniako parlamentuko presidentea eta ERC-ko hautagaia ageri da gaurko azalean. Eta amaitzeko, Nafarroan indarrean dauden neurri murriztaileak otsailaren 25 arte luzatu dituztela jakinarazten du. Euskal Herria irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, gobernuak neurri murriztaile guztiak otsailaren 25 arte luzatuko dituela da. Horretaz gain, Iruñeko 21 urteko gazte bat, emakume bat bortxatzea egotzita atxilotu dutela jakinarazten du. Eta azkenik, N121A errepidea 2+1 bide bihurtzen hasi direla aipatzen. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenaren txanda da orain. Gaur, zerua oso lainotuta egongo da, eta euria ere egingo du. Eguneko edozein momentutan busti dezake, baina eguerditik aurrera zaparradak ugariagoak eta mardulagoak izango dira. Hego mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, eta arratsaldean mendebaldera egingo du, barnealdean ahulago. Temperaturari dagokionez, hego haizea dela eta apur bat igoko da Kantauri isurialdean, baina gainerako tokietan antzekoak izango dira. Elurkota egunaren amaieran 1200 metrora jaitsiko da. Bihar, asteazken goizean, zerua estalita egongo da, eta euria sarri egingo du, batez ere Kantauri isurialdean. Elurkota 1000 metro inguruan egongo da. Eguerdian, elurkotak gora egingo du, eta arratsalde gau partean 1200 eta 1400 metro artean egongo da. Arratsaldetik aurrera atertuz joango da denean. Hegoaldean berriz, goizeko lehen orduetan soilik espero dugu prezipitazioa. Temperaturak behera egingo du eta ozta-ozta gaindituko ditu 10 graduak. Mendebaldeko edo ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, egunaren hasieran bizi, batez ere kostaldean.
Arratsaldean haizeak indarra galduko du eta ahul eta aldakor geratuko da. Azken orduetan hegoaldetik finkatuko da. Kaixo, Koldo, zer moduz? Ongi da zuek. Ongi baita ere, zu Orreaga Fundazioko kidea zara, ez da? Bai. Eta, azken boladan pixkatere ibili zarete Alde Zaharreko terrazen inguruan, zuen iritzia eta helarazten? Bai, eman genuen gure iritzia, terrazari buruz, bai. Eta ematen du pixkatak. Esan. Bai, esan. Ematen du eztabaida sortu dela gure iritziagatik, ez dakiz zergatik, baina salduko dugu zerbait. Eta, zuek zera dirazi zenuten? Guk eman genuen gure iritzia zen eta ikusten ari garela, aspalditik betetzen ari dira Alde Zaharreko plazak, terrazekin, hasi nuen, badaukagu Udal plaza erdia terrazaz beteta, Kontseiluko plazan terrazaz beteta, San Nikolas plazan berriro jaia terrazaz beteta, eta jarraitzen bagara horrela, azkenean ez da izango Alde Zaharrean leku libre ongi izateko edo ongi paseatzeko edo aurra jolasteko edo, ez bakarrik horko biztanlea, baizik eta ibilako jendea, aprestatzen garenean ara joan, eta ez da izango lekurik azkenean. Baina normala da ere ez, ostalariek nahi izatea terrazak jarri? Normala da, bai, ikusten ari gara leku guztietan, terrazan, ez bakarrik Iruñan, leku guztietan, baizik, baina ez da betetzen plaza osoa, jartzen badugu San Jose plazan, terrazaz gainezka, da izango lekulik hor jolasteko edo paseatzeko edo apresatzeko horko itzala udan, bere freskotasuna, edo konpainia plaza baita ere, eta orduan, ezke, Alde Zaharrean ez dago lekurik, baizi horko biztanlentzat eta kanpoko biztanlentzat. Eta orduan, zuen iritziz, zein izango litzateke pixkat konponbidea edo soluzioa, akordio batera iristea posible da? Ekilibrio bat topatzea egoan? Ni ez gara terrazen kontra, hori jarri behar dugu lehen eta baina nik uste dut nola esango nuke pizka razionalizatu behar dugu gai hori. Daukagu hori arazo oso handia bai ostalaritzarekin eta baita ere beste komertzioekin. Ez bakarrik gaizki pasatzen ari da hori ostalaritzak eta pentsatzen ari gara beste leku batzuetan, irakurri nuen adibidez talde bat ostalaritza berri bat sortu dela eta haiek komentatzen zuten Europa osoan, Europan zehar, ematen ari dira gobernuak beste laguntzak ateratzeko bere zulotik, bere zulo beltzatik, eta orduan, nola zuen izena, talde hori ostalaritza, enkonketoki eta Alde Zaharreko ostalariak ziren. Eta haiek ez dute aukera jartzeko terrazarik, ez dute aukera ailegatzeko erterik, ez da, arazo handiak zuten. Eta orduan, alde batetik, daukagu baita ere, haiek komentatzen dute, ostalaritza komentatzen dute, badaudela, haien artean baita ere taldeak, Ostalaritzaren
talde handiak eta ostalitzak talde txikiak edo ostalitza txikiak, no? Txikienak eta haiek ez dute aukerarik jartzeko terrazak. Zen eta ez dute dirurik eta ez dute kapazitatea sartzeko tinglau hortan. Orduan, bueno, baita ere proposatzen genuen bai terrazak, baina baldintza batzuekin. Alde batetik epe batekin, fecha de caducidad, no? Jartzen genuen horrela. Onartzen badira orain terrazak Alde Zaharrean, bai San Jose plazan, bai Konpainia plazan, ekainaren 15 adibidez altzatu behar dutela. Eta uda osoan libre izateko, lekuak. Eta gero, jarretzen baldin bada asuntoa horrela, edo ikusten badute ongi dagoela mantentzea, naiz eta pandemia hau pasatzea, igual ikusten dute interesgarria dela. Orduan, iraian edo urrian berriro jarri, eta negu osoan berriro terrazak izan. Eta, alde batetik hori baita ere pensatzen dugu terrazarena partxe bat dela. Ostalitzen, orduan, partxe bat jartzeko, ordaindu behar dugu Iruñeko biztanleak urte osoan zehar partxe bat. Oso zaila da asuntoa, oso zaila. Eta, alde batetik komentatu dugu hori pearena eta baita ere antolatzeko modu bat eta emateko aukera guztiontzat. Ez atera ez dakit konkurso bat eta ematen duen diru gehiago hori emango diogu aukera jartzeko hor bere terraza. Orduan, guk proposatzen genuen ostalaritzen artean badaude pres egiteko elkarte bat edo talde bat denon artean esplotatzeko edo jartzeko terrazak lekuetan. Orduan, dirua banandu, lana banandu eta denon artean partxea izateko guztientzat. Eta dena den ere, bai bizilagunak eta ostalariak ez, heldu ziren akordio batera Kaldererian, hizkuntza eskola atzean hor terrazak jartzeko, ez? Ez dakit, ez dut ezagutu. Bale, adibidez zuek elkartu zarete ostalariekin eta bizilagunekin eta saiatu zarete nolabait bilerak egiten eta guztien iritziak entzuten? Guk ez dugu zer egin ez. Eman genuen gure iritzia, beste talde batzuek bezalakoa. Guk ez dugu interesik handirik, personalki, zonalot. Ikusten genuen hori egoera eta pensatu genuen gure iritzia emateko eta kito. Gure zara hartu, sartu egiteko bitartekarien haien artean ez da gure nola esango genuke hori ez da gu zaitateatzen izena. Bete beharra edo zuen orduan zuek eskatzen duzuena da nolabait plaza horiek publikoak mantentzea, ez? Eta herritarrek erabili ahal izatea. Gure iritzia da hori ea mantentzen baldin bada, publikoentzat, ez pribatu leku publikoak. Ateratzeko bere benefizioa, bere onadurak, betikoak edo talde txiki bat, eta besteak gelditzeko gozoi. Ados belaz, no? Bentsatu dugu hori, behar dela, zerbait egitea, ateratzeko zulo beltza ontatik, baina
ez da ateratzeko batzuk, bai eta beste batzuk ez. Eta ateratzen badira batzuk, beste, biztanleak galdu, hori leku publikoak eta posibilitatea, hor lasai egoteko momentu batzuetan. Eta pensatu dugu, genduen baita ere, San Jose plazan eta Kompainia plazan, San Ferminen apartez, baita ere, antolatzen dira gauza, kontzertuak, ez dakize, eta orduan, jartzen badira terrazak, desagertuko dira, berehala, San Joseko kontzertuak, arratsaldekoak, ez dakize, zer ordutan, eta Konpainiako plaza baita ere, bai San Ferminetan, eta baita ere udan zehar. Ez dakit bukatzeko zerbait gehitu nahiko zenukeen edo zerbait azpimarratu? Zerbait bukatzeko berehala pandemiarekin. Nola ateratzen garen. Txantxetan baina nori. Bilatu behar, itzegin behar da, irtenbide bat denontzat. Ez da bakarrik talde batentzat, baizik eta pandemia denona da, eta orduan irteera denona izan behar da baita ere. Eta denontzat ongi, ez labur artean iskanbilak eta hori. Mila esker, Koldo gurekin hitz egiteagatik. Bueno, zuei, Udalerritako albisteak ikusiko ditugu jarraian. Berriobeitin 012 infolokal telefonoaren bitartez egin ahal izango dira martxoak 8 eta 9, 8-etatik 6-etara, aurrentzako astesantuko hiri kanpaldietarako aurre izen emateak. Beti ere, pandemiaren bilakaerak aisialdi heziketa jarduera hau konfirmatzea eta beharrezko bermearekin garatzea ahalbidetzen badu. Eta horretaz gain, igandean aurrentzako El Viaje de Ulises ikuskizuna izanen da Maria de Maeztu kulturetxean arratsaldeko 6etan eta 4 euroko sarreraren truke. Burlatan, bestalde, helduei zuzendutako antzerki tailerrak antolatu dituzte kulturetxean. Astearteetan izango da 6:30-etatik 8:30-etara eta izen ematea doakoa izango da otsailaren 24 baino lehen. Gainera, larunbatean Naiara Ruiz eta Raul Vitalek Agustikoen akustiko kontzertua eskainiko dute kulturetxean arratsaldeko 7etan. Sarrerek aldez aurretik 3 euroko prezioa izanen dute eta 5 eurokoa lehiatilan bertan. Iruñearekin bukatuko dugu. Iruñeko udalak argazki lehiaketa berri bat antolatu du. Argazkiak arrazismoa desmuntatzen duten esaldiak izenburupean, martxoaren 21-aren inguruan. Egun horretan, arrazakeriarengatiko diskriminazioa deusestatzeko nazioarteko eguna ospatzen baita. Lehiaketari jarraipena emateko gerora erakusketa bat eginen da. Argazki lehiaketak hiriaren irudiak eta arrazismoa desmuntatzen duten esaldiak lotuko ditu. Argazkiek 5 esaldi izanen dituzte inspirazio iturri, eta hiriko egunerokoan kultura aniztasunaren elkarbizitza islatu beharko dute. Lanek, Iruñeko ohiko bizitzaren eszenei buruzkoak 5 esaldi horiek islatuko dituzte, eta epaimahaiak 5 argazki aukeratuko ditu lelo bakoitzeko. Gero, hautatutako 25 argazkiak ikusgai egonen dira Kondestableren jauregian eginen den erakusketan, eta lehiaketaren oroitzapen liburu batean editatuko dira. Iruñean eta Iruñerrian bizi diren 18 urtetik gorakoek hartu aldute parte lehiaketan. Argazkiak aurkezteko epea otsailaren 27an amaituko da. Baldintzak, oinarriak eta informazio guztia udalaren webgunean kontsulta daitezke. Eta horretaz gain, Iruña musikaren hiri sortzailea proiektua prestatzen ari da. Proiektu hori
UNESCOk ematen duen aitortza da eta xede dauka sormena hiriko garapen jasangarriaren faktore estrategiko gisara identifikatzen duten hirien arteko elkarlana sustatzea. Horretarako, sormenaren eta musikaren mapa Iruñean lantzen ari da, eta haren bidez, aintzat hartuko dira kulturaren eta zehazkiago musikaren esparruko baliabideak. Historia, tradizioak, azpiegiturak eta ekimen publikoa zein pribatua. Iruña sustatzen ari den proiektuaren helburua musikaren mapa bat sortzea da, eragile eta bektore erabakigarri guztiak ezagutzera emateko. Honako xede hauek lortze aldera. Batetik, kultura eta sormena abiapuntu gisara jartzea, hiriak geroan aurre egin beharko dien garapen erronka nagusiei erantzuna emateko irtenbideak identifikatze aldera. Eta bestetik, sormenaren eragileak prozesuaren parte izateko eta parte hartzeko moduan jartzea. Kaixo, Maite, zer moduz? Kaixo, songi, Maite. Ongi, zuek Reino Gurmetekoek elkarlan bat hasi duzue Burlatako lanbide hezkuntzako zentroarekin, ez? Eta zer aldi guzu kontatu horri buruz? Bueno, elkarlan hau 2019an sortu zen, Reino Gurmet eta Intiatik genuen sukaldari eta metre izango direnen formakuntzan parte hartzea, gure kalitate ziurtatuko produktuak ezagutzera emateko eta profesionaltasunez maneiatzen irakasteko. Eta orduan zein da pixkat elkarlan honen helburua? Elkarlan honen helburua hasiera batean, Reino Gurmet menuak prestatzeko zen helburu, produktua ezagutu, nola landu, eta ja oraingoan da profesionaltasuna areagotzea eta beraiek bere bizitza profesionalean gure produktuen preskriptore bihurtzea eta bezero bihurtzea. Eta elkarlan honetan, ze paper jokatzen du alde bakoitzak, bai Reino Gurmetek eta bai Burlatako ostalaritza ikasleek edo hezkuntza zentroak? Burlatako hezkuntza zentroak egiten duna da guri agenda bat bideratzen digu, segun dituen posible formakuntza egiteko, eta gure aldetik formakuntza teoriko eta praktikoa ematen diegu, eta produktua jartzen dugu ere, dastaketetarako eta prestakuntzetarako. Orduan, hemendik Intiatik profesionalak eta adituenak, produktu bakoitzan adituena den pertsona gerturatzen da eta formakuntza ematen die. Izan ditugu profesionalak, patxaran adituak direnak, olioan, gaztan, eta gure profesional hoberenak eraman ditugu ara, batez ere zertifikazio alderdikoak eta promozio alderdikoak, eta ematen diogu hori, formakuntza teorikoa, eta gero baita sukaldatzeko moduak eta ikasketa praktikoak. Eta momentuz, nola doa elkarlan hau? Oso ongi doa, oso erraza eta oso interesa handiarekin, ikasleek parte hartzen dute aktiboki bai dastaketetan eta bai sukaldatzean ere, eta interesa handia ikusten dugu beraien partetik. Eta zenbat ikaslek parte hartzen dute da? Zentro osoaren kontu bat, ala talde konkretu batzuek?
Bai, badira bi talde espezializatuak, dira sukaldariak alde batetik eta salako profesionalak, bezeroari atentzioa ematen dietenak. Orduan, talde bakoitzeko 50 bat ikasleek parte hartzen dute, bi taldetan banatuta daude normalean, baina ekintza hauetarako elkartzen dira eta egiten ditugu sesioak 50 ikaslekin. Eta nola dago pixkat antolatuta? Barkatu, Bai. 100 bat ikasle osotara parte hartzen dute. Bai. Nola antolatzen duzu, gainera bereziki ez agian egoera honetan hainbeste ikasle elkartzea ez da oso erraza izango? Bai, areto handiak dituzte eta bai, maskarillarekin, segurtasunarekin eta bueno, oso gainera beraiek ere taldeak ohiko taldeak dira eta bueno, egiten duguna da hori, pues zentroak agenda bideratzen digu eta gu moldatzen dugu pues gaien arabera sesio bereziak produktu bakoitzari buruz. Egin dira, ardoari buruz, gaztei buruz, vegetalei buruz, pikilloa, zeintzuria eta horburua. Gero egingo da baita artisau elikagaiei buruz beste sesio bat, eta baita ekologikoari buruz, beste bat, produkzio integratuari buruz, egiten ari dira, bai, sesio berezi banakakoak, bai. Algun produktu pila bat azkenean. Bai, badaukagu oso lurralde aberatsa, badaukagu Nafarroan menu oso bat prestatzeko produktu nahiko, eta, bueno, pues, ezagutzera eman nahi dugu diversitate hori, eta beraiek ere bere bizitza profesionalean mezuriko berena ematea gure produktei buruz. Eta nola ikusten dituzue ostalaritzako ikasle hauek? Ezagutzen zituzten lehenagotik produktuak eta erabiltzen zituzten? Bueno, normalean ezagutzen dira produktuak, baina badaukagu bide oso luzea profesionalak orokorrean gaurkoak eta etorkizunekoak prestatzeko, oso produktu bitxiak eta onak ditugu eta defendatzea oso garrantzitsua da gure lurrarentzat. Orduan elkarlan honekin jarraitzeko asmoa duzue datorren urteetan? Bai, noski. Hasi ginen 2019an eta hau da urtero egin beharreko gauza, oso garrantzitsua da. Guretzako ostalariek eta sukaldariek produktua lantzea gauzarik importanteenetariko bat da, beraiek direlako ikusleioa, ikusleio berena gure produktuentzako. Eta askok gainera lurraldetik kanpo lan egingo dute, segurazki, eta beharrezkoa da gure produktuak ezagutzera ematea. Eta orduan, noiz eta nola uste duzu jasoko ditugula honen fruituak? Erdi luze epera, segurazki. Bai, erdi luze epera. Lan handia daukagu egiteko, eta, bueno, difusioa eta ezagutza sakona egin behar da. Bai, kostako da pixka bat, bai. Urte batzuetara, geroz eta hemengo produktu gehiago jango ditugu eta modu hobean. Bai, ongi egiten badugu, bai, hori espero dugu, bai. Bueno, momentuz ongi zabiltzate, ea horrela jarraitzen duzuen. Bai, bueno, krisia areagotu du jendearen kontzientzia pixka bat tokiko produktuak erosi behar direla, gure aberastasuna eta gure lurraldeen bizitza bizirik mantentzeko oso garrantzitsua da gure produktuei apostua ematea eta gainera produktuek berak hitz egiten dute, beraiek daukaten kalitatearekin, zaporearekin eta benetazko kalitatearekin oso produktu zinobeagoak ditugu eta dastatu besterik ez dugu egin behar jakiteko daukaguna oso ona dela. Bai. Ez dakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun ez duguna esan edo aipatu nahiko zenukeen? Bueno,
Anekdota gisa, kontatu nahiko genuke, iaz izan genuela oso momentu bitxia, bukatu zen, programa hau garatzen genuen bitartean, bukatzen ari zen hemen nekazari eta abeltzainai ematen diegun lehendabiziko formakuntza, lehendabiziko instalazioa egiteko gaztei ematen diegu hemen nekazari eta ganadutegi formakuntza, eta kurtso hori bukatzen zelarik Burlatako zentroan prestatu zuten menu bat tokiko produktuekin, eta bukaerako festa izan zen ara gerturatzea produktuak dastatzeko, eta baita etorkizuneko ostalariek, etorkizuneko nekazariekin parte hartzeko aukera izan genuen. Eta oso ekintza polita izan zen, benetan nik uste dut bizitzan zerbait geldituko zaiela, elkartasun horrengatik, eta nik uste dut izan daitekela beraientzako mezu oso polita bai. Hori izan zen lehenengo kontaktua ez, eta gero etorkizunean seguraski harremanean jarraituko dute. Hori da helburua bai. Produktua lurratik sukaldera zuzenki bideretzea bai. Oso ekimen polita egia esan, bai. Simpatikoa izan zen. Mila esker, orduan kontatzeagatik pixkat zertan datzan elkarlan honek. Eskerrik asko zuei zabaltzeagatik. Agur Maite, agur. Gaurkoz hau izan da guztia. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.